Durangoko Andramari Elizaren arkupeak izan ziren, Euskal Liburu eta Disko Azokaren lehen pausoen testigu isilak. Artean, 59 urte joan dira, eta beste gune bat da horren guztiaren lekuko. Eta irakurtzea idaztea delako elkartu gaitu literaturak beste behin Durangon, hartzea, ematea delako. Baina 59. Durangoko azoka, ia 6 hamarkada, guztia hemen arkupo honetan hasita, ze bideo paro bat, ze bide luzea egin duen azokak. Bai, zeinek esango leuke ezta, 1975-etik hona zenbat handitu den. Orduko hartan hemen 25 argitaletxe etorri ziren eta 18 estanetan kabitu ziren elizpe honetan. Eta gaur 230 piku estan gara. Baina zer da azoka? Nola definitu? Durangoko azoka zer da? Ez da erreza Durangoko azoka definitze hori egia da. Durangoko azoka da batetik urteko euskal kulturgintzako usta osoa aldi berean mahai gainean ikusteko eta aurkitzeko leku bat, ezta. Gero azkenengo urteetan eduki duen garapena kontuan hartuta, lan hori ezagutzeko ere bai, zer dagoen azal baten bakoitzen atzean, karatula bakoitzaren atzean, nork idatzi duen, zergatik idatzi duen, egileak deskubritu, arakatzen ibiltzeko toki bat ere bada. Eta nik esango nuke gaina azkenengo urteetan, zuzenean igual ez arte disiplinekin, baina kulturgintzarekin zerikusia daukaten gaiak lantzeko plaza ere bihurtu dela, askotariko hitzorduak egoten dira gogoetak egiteko gai ezberdinen inguruan. Topaleko handi bat dela esan daiteke. Bada indargune, azken urtietan zer bihurtu den, esan duguna gune ezberdinak eta gauza oso ezberdinak topatzeko geure bisitarion begietatik bebai, apurtxo bat zeuek fokua jarrita bebai, hurbiltzen garenok, kulturaz gozatu nahi dugunok, azken batien, bestalde horretan gauzenak ez da? Kulturzali ebe, arreta jarri diozue, sortzaile bakarrik ez, bestaldetik gatozen noi bebai. Dudarik barik ez da. Beti azoka etortzen denen galdetzen zaigu zenbat nobedade aurkeztuko diren, edo zenbat erakusmai jarriko diren, eta baina gutxi hitz egiten da askotan kultur sistemako kategori oso importantea den hartzaile horrengan, ez da. Durangoko azokan batzen gara, sortzaileak batetik, argitaletxeak bestetik, askotariko langileak, kazetariak ere bai, azoka antolatzaileak eran egoten gara, baina sortzaileak. Sortzaileak dira gero, zirkuito guzti hori edo bide guzti hori borobiltzen dutenak, eta oinarri bat ematen diotenak sistema oso bati iraundezan. Eta hau balako aitortza bada eta aldarri bat ere bai, kulturgintzak, euskal kulturgintzak badaukan egiturazko arazo horri buruz hitz egiteko, ez da. Zergatik daukagu hain usta oparoa bai kantitatez eta kalitatez, eta zergatik ez daukagu nahikoa hartzaile horri guzti horri eusteko. Hori nahi izan dugu aurten mahai gainean jarri eta eztabaidara ekarri. Hartze ematea da. Bai, zalantzari gabe, eta egotea egitea da. Bai, hartze ematea da, egotea egitea da, irakurtzea idaztea da. Hartzaileak azken baten, sormen prozesua bera ere bukatu egiten duelako, ez da. Idazle batek, pentsatu nahi dut, zerbait idazten duenean zerbait badukala buruan, baina gero hor, argazkilari bat edo diseinatzaile bat sartuko da sala egiten duenean, eta horrek eragin egiten du lanean, argitaletxe bat ere sartuko da, edo inprenta bat sartuko da, eta azken produktuan horrek ere eragin egingo du, baina benetan lana borobiltzen duena hartzailea bera da. Zer ulertu duzu gauzat irakurri duzunean, ze zentzu eman diozu, zer ekarri dizu burura, hortxe amaitzen da benetan sormen lana, eta horregatik hartzea ematea da, horregatik ere bai. Urte horren oso borobila izango da, datorren urtekoe, esan dugu, egoten zarete lan, segun ederrak izaten dien guretzat, gatoz eta Durangoko azokako egunek jende ikusteko egunak izaten dira, ondo pasatzeko egunak izaten dira, hartu emun hori egiteko egunak izaten dira, zeuentzat be,
zer antzunkizun, hau dana, bainat, zenbat lan egiten duzuen, eta, jendea dator, jendeari harrera hori egin, eta esan duguna, Urturrun Borobilorren aurrien, ez dakizte zer berezia edo, aurrera begira? Aurrera begira, oraindik ez daukagu zehaztuta urte horren hori zelan ospatuko dugu, baina urte seinalatu izango dena hori argi daukagu. Eta gainera premia sentitu dugu gaur eguneko azokaren argazki bat atera behar dugula eta erakutsi behar dugula jendarteari 60. liburu dutadizka azoka zer den, barkatu, 60. Durangoko azoka zer den. Eta horregatik aurten aprobetxatuko dugu ikerketa bat egiteko. Ikertuko ditugu sortzaileak, ikertuko ditugu erakusmaia jartzen dituzten askotariko eragileak, eta ikertuko ditugu baita ere bisitariak. Orduan, eskatzen diegu Durangoko azokara datozen bisitari guzti, ordu laurdentxo hori hartzeko mesedez, inkestak betetzeko, eta datorren urtean jakina hasiko dizuegu zer den gaur eguneko azoka. Violet poeta hiritar bihurtu berria zen. Dena den, gizon bat ez da hiritar bihurtzen gauetik goizera, euskalduna ez bada behintzat, eta bere denbora behar du bukolikotasunaren galtzeak. Karmele Jaiota Bernardatxaga, ze moduz? Oso do. Ze leku berezian, ze leku ederrien gauden? Bai. Durangoko eliztien? Bai. Bueno, oso honi gurik esate genion zimiterioa, ez, arkupe honi. Olako haundila, ez da seguranik ikusi. Hau da haundina, baina ikusi duan haundina. Durangoko azokari buruz berbetan hasten gara, eta leku oso berezia da, guztia, hemen hasi zelako, ia 6 hamarka da, harin esaten da. Bai, harin esaten da, harin pasatzen dira, kontuz. Bai, hementxe, ni aurreneko aldiz, azokara etorren izan egunean, hementxe gertatu nintzen da. Eta hementxe egon ginen, da oso zer esango izut, egon gozia, 8 postu egon gozian, gehienea. Eta dara zen grisa edo beltza. Eta beti gogatuko dut, zorionez, Arantxa Horreta Bizkaia eta Ibon Sarasola etorri zirela, egun hartan ona. Eta Arantxa Horreta Bizkaiak halako xira hori bizi bat zeraman, ez? Eta orduan kristasun artean, xira horiarek esperantza handia eman zigun, ez? Ni artean enitzen zeharo modernua, baina modernua izan nahi nuen. Eta Arantxa Horreta Bizkaiaren xira hori biziua ikusi nunean, pensatu nuen, ze bada. Nok pentsatuko zuen, 6 hamarkada geroago, azoka hura zer bihurtuko zen, sekulako gune handia bihurtuta dagoelako egun ezberdinekin eta azten doa. Hala ere, zein dan indargunea esan da danok esaten dugu topagune batala, eta azkanien danok alkar batzeko leku batala. Karmele, bai, zema denpora zeu betortzen, ja urte batzuk badielako? Badira urte batzuk, eta ziera behipatu duzuen ari hori hartuz. Nik uste perspektiba hori, hemen gaude, eta ez dugu ahaztu behar, ez? Ze askotan hitz egiten dugu gure kulturaz eta azokaz eta bar, eta beti ari gara txiki, gure kultura txiki, gure hizkuntza txiki, txiki beti agertzen da, ez? Eta, perspektiba, txikitasun erlatibo bat dela uste dut, ze ere, perspektibaz begirat urte hamarkada hauetan, azokak egin duen bidea, nola hasi den, nola zabaldu den, nola, jende asko gehienak ezagutzen dute azoka, ez? Gero, bazari bai bat eta bai besti, kanpora atera zareten idazleak, Euskal Herriko enbajadorea purtsu betu azarete zuen obrari esker bebai, eta ezagutzen dituzue beste leku batzutako azokak eta bebai, eta, bada Durangokue arroteko moduen? Nire enbasa Marten dago, ez dago era bat mundu honetan, eta Marten. Egila da, baina hemen ni behintzat, ez, hemen, eta ez dut beti horrela pensatu, da mutu bat naiz. Gio eta garbiago ikuste dut, nork bere, nahi badezu deitu gizarte, nahi badezu deitu erresuma, nahi duzu bezala deitu, baina nork bere lekuan, egin behar duela lan, eragina batez ere nork bere lekuan aurkitu behar duela, ze askotan kanpoko kontu hori, ze esango ez dit. Hori erdila da hutsa. Nik esateko Israelen 2 liburu dauzkat. Zein da nire eragina Israelen? Baina izan behar dut zorionez, ez arrez.
Osea, esan nahi dut, han ateratzen dituzu liburu, baina ez dute eragin. Galdiz hemen, edozein momentutan, persona bat inguratzen zaizu eta disgusto aldi bat emateizu. Ze esateizu, umien itzenian zure liburu bat irakurri nun. Eta esatezu, horren beste denbora pasa da. Baina eragina da, eragina izan duzu ume horrengan, persona horrengan. Uste horrek balio duela, ez da, horretarako ondo dago azokak egiten duen erresonantzia kasa, hori da, ni pensatzen dena. Egia esan gurea bezalako hizkuntza txiki, berriz txiki, erabiliko dut, baina ze beste olako azoka bat, gure egoeran dagoen hizkuntza bat eta gure egoeran dagoen kultura batek olako azoka bat zeinek du Durango bat, ez? Bai, ez? Hori ere balioan jarri behar da, ez? Nik uste dut ere bakoitzak esan duzun bezala, bere influentzia eremuan egin dezakela, egin dezakeena, eta bestea, batzutan balio izaten du, barruan ere, valorazio bat lortzeko kanpoan, kanpoan ez dakiz zer argitaratu duzu, eta badirudi barruan ere, influentzia gehiago daukazula horregatik, ez, batzutan, ez. Nik gomendatuko dudan liburua da Jon Alonsoren Karballo Euskadin. Eta 3 arrazoiengatik gomendatuko nuke. Alde batetik erabiltzen duen ironia, bestetik egiten duen kritika soziala eta azkenik 3. hizkuntzaren erabilera. Novela honetan 2 novela daude aldi berean, ezta? Txiriko hartzen dira. Alde batetik, Karballoren novela postumo bat euskara itzulita, aurkeztu berute Iruñan eta lapurtu egiten dute. Eta hor sortzen da trama bat, Lanbas detektibeari deitzen diote Iruñako gobernuak eta administrazioak, eta orduan novela hori berreskuratzeko. Eta orduan, hor trama interesgarri bat sortzen da, novela hori rekuperatzeko, eta lapurrei nola bitzeko lapurtzeko aleginin betean. Eta hor, Lanbasen Nekoiz Ramirezen abentura bat edo sortzen da. Eta aldi berean liburuan azaltzen da, novela bera, 2003an dagoena trama, Karballoren euskerara itzulteko novela hori azaltzen da. Eta hor beste trama bat azaltzen da, trama berezi edo bitxi bat, enpresari baten Karballori egiten dion enkargu baten bitartez. Orduan, biak txirikordatzen dira, eta batez ere, egiten den kritika soziala Jon Alonsok erabiltzen duen hizkuntza bikainan ustez eta ironia txirikordatzen dira. Eta baina, galdera batzuk egin erazten dizkio irakurleari gogoetara egiteko, batez ere ustez novelaren bukaera aldera nola soluzionatzen den trama guztia. Horregatik guztiaren gatik gomendatuko nuke Jon Alonsoren Karballo Euskadin. Apurtxu eta aurtengo leloa hartzea ematea da, esaten dute azokatik bai, eta... Zer ematea, barkatu? Hartzea ematea da. Apurtxuet, hartzaile horri begira bai, eta ze garrantzitsua da, bitu esaten zenuenaren arira, bat, geuretik sortu, gure hizkuntzaren ikusgarritasuna, oso nabarikoa dana, 5 egunetan, baina hementxe dagoena, eta transmisio lan hori, umetan irakurri honik hau, urtiek aurrera du ez, eta behar da bai leku bat, esaten gabiltzena topagune bat, alkar zaretze hori? Bai, hor, beira, azoka honen aurreneko ideia Leopoldo Zugazarena izan zen. Leopoldo Zugaza, bea, etzan berez euskalduna, txekin euskaraz baino, bea bere pensakeraz eta zan oso euskalzalea. Eta gaina zen persona bat, esango nuke, garai hartan modernua. Tarek ikusi zuen Europan da ze egite zen, liburuaren inguruan, eta zantzun zergatik ez egin Durango, horregatik Leopoldo Zugaza hemen guazan, ez? Beak esatezun, zuke aitortetekoaren arabera, esatezun, zertarako balio dute museoa. Museoa balio dute, leku batean zuk museoa jartzen badi maduzu, argazkien museoa bat, inguruko jendeak esate, etxean dauzkagu aspaldiko, zeratik ez ditugu eramaten museora, alako bilgune bat bihurtzen da, alako atrakzio bat dago. Eta nik uste hemen alaxe gertatzen dala, jende asko geota gehiago hurbiltzen da, eta geomen jendeak, negua dalako agian jendeak erosi egiten du, ez da, ze harreman dago, hotzaren eta erosteko goguaren artean, baina jendeak hemen erosi egiten du, hori oso raro da. Diru ematea oso raro da.
Eta oso garrantzitsua. Be bai. Nik uste dut ematen digula, besteak beste, argazki bat, elkar dependentziarena ere, ez? Argazki bat, gure lana, sormen lana oso lan bakartia da, baina inguruan dauden eragile guztiak, horiek egun batzuetan denak konzentratzen dira, ez? Daude argitaletxeak, daude banatzaileak, daude sistema guztia horrez, eta badauka ere nik uste dut Durangok urtean zehar ez daukagun elkartasun hori edo ez dakit aragitasun bat esango nuke, ez? Aurrez aurre ikusten dugula, batzuk besteen beharra daukagula, denok daukagula behar hori, eta noski esaten duzun bezala sistema ere saltzea importantea da, ez? Industria kultural bat eukitzea osasuntzua eta indartzua importantea da. Baina, Durangok badu ere nik uste dut produktuaren gainetik eta urteekin ere nola hasi den Hautzenea, guzti horrek ere eman dio indarra ere sormenari, ez bakarrik produktuari, eman dio kontesto bat, ez? Eta nik uste dut, biak dira importanteak, ez? Nire liburu kutxunenetako bat, Arkaitzkanoren twist da. Lasa eta Zabalaren erailketatik abiatutako fikzioa, 80ko hamarkadako giro hori ikaragarri ongi erretratatzen duena. Eta historiak berak harrapatu ninduen hasieratik erabat, eta baita noski Arkaitzen idazteko moduak. Oroitzen naiz, aspaldi irakurri nuen, baina oroitzen naiz irakurtzen ari nintzela, nola aldiro, zegoen zerbait marabilatzen ninduena, plazerrak harrituko banindu bezala, edo txunditu, edo erabat gozagarria izan zen, eta horregatik da niretzako liburu kutxunenetako bat. Bat aipatzearren, Disease Extinction, la sexta extinción, da liburu bat, pixka bat, seigarren desagertze masiboa, zientziaren ikuspegitik aztertzen duen liburu bat. Nik uste badala, lehendakariaren alabak daukan kezkatako bat, ez? Mundua eta planetaren etorkizuna, eta uste berak olako liburu bat irakurriko lukela gustora. Referentziazko liburu bat, nire bizitzan behintzat referentzia handia markatu zuen Aitaren Etxeak, Karmele Jaiorenak. Gustaren zaidalako, idazkera mota asko gustatu zitzaidalako, modu sinplean, baina oso gogo eta sakonak dituen liburu bat delako. Tiro hotsak mendian. Berriz entzun dituzu Orgoitik, tontorretik, baina ez datoz inguruan dituzun mendietatik, zure barnetik baizik. Burura datorkit, esate baterako, zenbat jende egon zan azokan zeure liburuaren zain urte asko, zeupe liburu asko, azken liburua idazten zu azokara ekartzen duzue eta aurkezten duzue hemen lanak bebai, sortzaile askok, badaukate helduleku moduen bebai Durangoko azoka. Gero zer da hori, zeuen azalien jarrita segundu bat, datorrenin baten bat esaten irakurri nahi dut, edo zeure irakurle nahi, eta ikusten zunien aurrez aurre zeuk, nortzuk irakurtzen zaituzten, eta azkenien nortzungan daukazun eragina. Ederra da bebai, guretzat bestaldetik, zuentzat bebai, suposatzen dut, hau badalako bebai, badau horretatik bebai. Hartu egiten dugu, lehen esan duzu, idazle batek ez da bertsolari batek ikusten du, aurrean daukanak ze aurpegi jartzen duen, guk ez dugu ikusten, da, zentzu horretan edera bakartia gure lana, oso zaila da jasotzen, orain irakurle klubekin pixkat jasotzen dugu gehiago, ez? Baina egia da termometro bat dela, ez? Eta zer esaten dizuten, edo ze gauzetan, batzutan harritu egiten zara, ere, zuk esperoetzen nuen detaile bat azpimarratzen dute, zuretzat agian importantera ez zena, bakoitzak egiten du liburuaren irakurketa bat, bere motxilarekin, bizitzan gertatu zaion guztiarekin, eta, bueltatu egiten dizute, ez? Guretzat, aberazgarria da, noskin. Zeuen zapelan bata, batzuei ez zaizue gustatzen, horregoti aurrez aurre. Utziazo gozat esaten, egila da, idazlearen eta irakurren arteko harreman horretan behar bada puntua da hain zuzen ere sinadura eske eta hortzen dan hori eta bat.
dena ala, ez dugu aztu behar, gure lanak eragina izango baldin badu, eta funtzio bat, eta esango nuke, bueno, doai bat, guk erabilitakoa, guk esandakoa, guk idatzitakoa, hobeto esanda, gero hori azaltzea beste testuetan, edo azaltzea irratiko halako elkarrizketan, edo azaltzea oida, hizkuntzatik sortu dana, hizkuntzara joan dadila, hala da, urbera da, zaizok ezuk egitezu hizkuntzakin. Gero beste batek erabiltzen du hizkuntza hori idazteko, edo hitz egiteko, edo auskalo zertarako. Bueno, hor egon behar du. Eta nik hori ez dut hainbeste ikusten. Ilara ikusten ditut, baina ez dakit, asko ibiltzen naiz autoz, bano autopistatik, badago balako tertule bat, eta horrena pentsatzen. Ia inor aipatzen duten. Eta normalean, Jainkoren inspirazioz, o Espiritu Santuaren inspirazioz hitz egiten duten nunbait, ez dute inor aipatzen. Osea, ematen mundu bat sortu dela justu programa hori hasi danean. Nik hori seinale txartzat daukat, egia esaten maizut. Bueno, beste bat, asko gara eta beste bat. Garrantzitsua dira gure oroitzapenak, besteen oroitzapenak, eta gero igual garrantzitsuagoa dira asmoak eta proiektuak denonak. Hasi nintzen idazten, debekatuta zegoelako, Espainiako historia kontatzen ziguten, eta nire ustez oraindik ere Espainiako historia jarraitzen da kontatzen, eta historia diferentea da ehiztariarena eta basurdearen. Ehiztariak bere historia kontatzen dau, eta basurdeek badituzte beste historia batzuk kontatzeko, badaukagu zer kontau. Idazle batzuk esaten dabie, idazten dela norberarentzat, ez da, niretzat ez dut idazten, besteentzat idazten dut, baina badaukat liburu, segun ze liburutan, badaukat irakurle imaginario bat, ez da. Izan daiteke ume bat, edo izan daiteke lagun bat, edo izan daiteke Madrileko intelektual espainol bat, ez da, eta idazteko orduan, interlokuzio moduan, interlokuzio modu bat bilatzen dut. Nire ustez importante nahi idazle batentzat borratzen jakitea da, ez da. Bertsolarien presioa ez dugunez, improvisatzeko, oso importantea da, hori borratzen jakitea, eta idazlearen tresne importanteena papelera da, edo zelan esaten da pubela, ez? Ni umetan ezagutu nuen, umetan da gaztetan, eta lotzen dut eguraldi txarrarekin, hotzarekin, haizearekin, euriarekin, edurrarekin gogoratzen dut, ezta? Eta gero liburuak hemintxe egiten zen, hemen Elizpean, eta 60ko hamarkadako azoketan, estanetan egoten ziren diputazioko liburu frankistak, eta gero estan txikiagoetan Kriselu, Jakin, etolako estanak, ezta? Eta horietan beste liburu mota bat zegoen, liburu horiek askotan egoten ziren debeku eta zera, naiz eta debekatuta erdi debekatuta, eta mai gainean ez egon, zabaltzen ziren, lortzen ziren, eta, niri azokak ekartzen dizkit antzinako oroitzapenak, ez da, hasierako oroitzapenak eta Elizpe honetakoak. Esan dugu,
merkatua badala bebai, topagune izan komunitate sentitu, badira gauza garrantzitsuak, nik pertsonalki nik neuk oso gustora sentitzen ditudana, eta natorrenien horrelako puztutasun batekin ateratzen naiz gero esaten, konpartitzen dut behintzet gauza batzuk hemen dagoen jendearekin, merkatu hori bebai esan duguna, nobedadia buruz berbetan gabiltz, sekulako liburu barri piloa dau, titulo mordoa aukeratzeko, zelan ikusten dau bebai? Oso ondo dagoelako aukeratzeko eututxia? Nahi iritzia. Zenbakiak ez du, adierazten du zerbait, estadistikak adierazten du zerbait, baina oso gutxi. Hor behar da interpretazioa, zergatik, nola eta banaketa. Esaten bat aigea honi buruz, azokari buruz. Baina azokan, nik antxokuan ikusten ditut, bere liburua, bere diskua, bere kabuz atea duten persona, tan daude, bakarka, eta batzutan etortzen zaile politikari bat, eta hola bizkarrian txapaka egiteiet, ekin da jarrai, ipai errez, ez? Baina, jende asko azokan bertan, batez ere, jende gutxi edo daukan, ez du oso ondo pasatzen, ez du saltzen. Orduan egia da, masa fenomen horiek diala eta, ez dakit, alako idazle batzu, igual izan dute jendia, baina beste batzuk, ez aztu, ez daukatela jenderik, ez. Eta, gero, ni beti pizka bat puntua jartzeatik, ez, kontu zibili behar dugu kopuruarekin, ez, kopurua da produkzioaren momentua, baina hori nik ekonomia ikasi nuen, iadan aztu dut, baina aztu ez deana da, daola momentu bat produkzioarena, eta gero dago momentu garrantzitsuena, hori gure irakasleak beti izatezun, ez da araztua torlojuak egitea, hori hemen ondo egiten da torlojuak banatzia. Eta hemen ikusi barko litzateke, produkzioa jarraitu barko genituzke 20 liburu, eta ikusi zei bilbide egiten duten. Ze produkzioan egon daiteke liburu bat, hemen, eta handik anamabost eta zakarposa batian, kontuz. Edo zoko batian aztuta. Esan dit, behar dugu eskatzen hasita, behar dugu azterketa benetan oso fina, estadistikoa bada ere, baina oso fina behar dugu. Eta ikusi behar dugu, ze desoreka dauden, ze gertatzen ari, bestela, bukatzen niko, bestela, hau bakizu, hau da mendizalez betetako herri bat, ez? Ez dakizeko puru izangoan eguneko larogeita merezia mendizalia da. Orduan beti gora, gailurra. Nahi, ez zait asko interesatzen kontu boi, baina kontu bat hemen zenbakiekin ere hola jokatzen dala. Aurte 1.200, leheno 1.100, jo laster 100. Berez hori ez da zer, igual enbazu beste geztu egiten, liburu erdik, neriak ere. Eta salmentekin ere, nik ere zalantza daukat, nik uste, neurtzea ze salmenta egonen, salmenta berdin irakurketa, ez da, hau da, ez dakit saltzen den guztia irakurtzen den. Zenbat idazle gaztea datorren bebai, parekidetasunari dagokionez be, zenbat lan egin dan, zenbat emakume ikusgarritasun hori, gaiak, zenbat zabaldu dan, askotan nik sentitzen duelako euskal irakurle moduan, daukadala motiboak asetuta egoteko daukadan eskaintzarrekin. Zelan ikusten zuie horretarako bai ematen duelako, urtiek ematen dute horretarako eta analizia egiteko aukera? Nik uste benetan ez dakit Karbelek zedion, baina nik uste dut oso ofizio ona dala, oso lan ona dala, gero arago esango izut. Munduko lekuiko lehena, liburuak argitaratzeko Euskal Herria da. Hemen dagoen euskaraz, alegia, hemen dagoen babesa, hemen gizarteak ematen dion babesa, Durango bea da proba, ia inon ez da gertatzen, eta hemen idazleak nik uste dut eukiregula aspaldi honetan, konparatu Gabriel Aresti eta haien garaiakin, haiek zinean bizizian, gu berriz nik uste nahiko modu erresean bizigeala, nik ala uste jendeak esaten du ezetz, lehen esperientziak zeo zertako balio baldin badu, Mari diot baiet, zauleku on bat dala, jendearen babesa, ez dakit. Egun batian hor mendibide batian mani joan, ez gailurrera, zelai, eta ikusi duen mutil gazte bat, eta behiak zaintzen aizan da, makila batean, hola zeukan, jarra jazea, eta beste eskubakin liburu bat irakurtzen.
bi letter edo begiratzen nuen eta pensatu nuen, bueno, olako gauza bat gertazia bizitzan, ja, bete dut bere Ametsa. behiak, bi letter eta mutilazte bat basari batekoa. Bueno, gauza itzoragarri, ja, hemen gertatzen dira, ez dakit. Bai, eta eredu aldetik ere, barko gaztek ere, anitzago bat daukate, eta dudarik gabe, nik uste dut panorama asko aldatu da azken hamarkadetan, eta emakumeen presentzia ere, ez aurretik emakume idazleak ez zutelako, ez zutelako gaur duten ikusgarritasun asko zailago izan zuten. Gu baino, eta espero dugu gure ondoren datozenak gu baino errezago izatea, ez? Baina hori ere aldatu da, aldatuz doa, ez dut esango aldatu dela, baina aldatuz doa, badoa, normaltasun bateruntz poliki-poliki, ez? Hori panorama asko aldatu da. Irakurtzea, idaztea da. Irakurtzea idaztea da, entzuten kantatzea da, ikustea entzustea, egitea da. Hartzea, ematea da. Euskal literatura esaten duguna eta euskarazko sortze lan hori aurrera begira bitu, hemen zimiterioa zan? Zimiterio pegien esan da, 6 hamarkadako ibilbide hori eta gero aurrera begira, zelan ikusten zuie kontua fokua jarri, baikortasunerako badau motiborik, ezkor? Bueno, ez dakit, hirugarren gerra, mundu gerra sortzen ez bada, hemen egongo gea, ez. Ze esango izut, baikor nago, baina, daukat alako baikortasun profesional bat, esan dut, baikor nago, ala egon behar dugulako, geho askotan gaubez, nik ez dauka baikortasunik, baina iritziago, esate baterako, barkatu, baina fastismoaren etorrera hortxe dago, atian dago, atarian dago, eta bakizu fastismoa zer dan, indarkeria eta gezurra. Hori da, beti besteik ez da. Espero zagun, fastistak lehen etorri zian, haure bombardeatu zuten, hemen hil zuten 100 persona, ez, mentxe bertan, uste dut. Bueno, espero zagun, ez badute bombardeatzen, ondo, hemen egongo, eta ondo. Bai, azoka gubera diktadurapean jaio zan, ez? Baikortasuna da gure gasolina, behar dugu, ez? Eta hasi zirenek ere baikor izan behar zuten aurrera egiteko, eta inertzia asko kontra ditugula hori dudari gabe, ez? Eta inertzia horiek, eta ere halako nik uste dut mezu sinplista eta, ez? Dana da zuri edo beltz, edo nire kontra edo nire alde, edo bai ala ez, mundu oso, eta nik uste literaturak kontrakoa azaltzen digula, ez, konplexutasun hori, eta hor ere inertziaren kontra goazela iruditzen zait, baina, dudarik gabe, baikor ala beharrez, ez, egon behar dugula, iruditzen zait. Baikortasuna da, ez dakit. Ez dakit zeren arabera sortzen da baikortasuna o ezkortasuna. Zenik ikusi dut jendea oso egoera larrietan da baikor. Edo pozik, bestela esan da. Eta ikusi dut, jendea berriz, inolako mateu itxura batea arrazoiek ez geizkioteko, eta ez dakit nondik handatoren sentimentu hori, baina nik uste dut hemen, oain arte izan dana, gero ere izango, pentsatzen dut, ez? Geurie defendatzearen esaten duguna, eta militantzi puntu hori, eta atera behar dorrek ematen duen, esan duguna, baikortasun edo behintzet alkarri ikusteko post hori badauelako hori benetako edalako. Egunotako honena, baten bat, ikusten gure ikusli ez da kasue, gure ikusle guztiek ia Durangoko azoka zer den badakitelako, baina zeuek zer bizizuie, honena zer da, honek egunek hemen pasatzien onenak. Niretzako onena da beti bezala Bilboko jendea ikustia. Egia da, niretzako Naraban bizi naiz, eta Bilbo izan da nire gaztetako irila, eta poza handina mateit ona etorri, eta bapatean nire Bilboko espaldio launak eta kidiak hemen aurkitzia, behakin askotan zea egiten dugu, halako
elkartze bat, ez da. Bueno, hori da niretzako honena, Bilboko jendea ikustia. Karmele honena. Nik ere pertsona batzuk urtean behin ikusten ditut eta hemen ikusten ditut, ez? Orduan, bada, elkartze hori eta azkenean adiskideak aurkitzea eta beste sortzaile batzuekin, ze gure batzuk pentsatzen dute harreman estua daukagula, baina nahiko virtuala da gure harremana ere, ez? Orduan, elkartzea eta ardo bat hartzea elkarrekin hori ere ona da. Emakume idazle erretiratu bat da fikziozko eleberri honetako protagonista. Egun, hil zorian dagoen aktore bati egindako promesa betetzeko hirira joana dena. Simboloz betea datorren istorio latza, bortitz eta loitsua. 8 narrazio laburren bidez egiten du egileak maitasun harremanen eta desiren inguruko hausnarketa. 8 forma, tonu eta erritmo ezberdin gaiari heltzeko. Bizipen pertsonaletik abiatu eta fikzioa eraikitzeko. Zipotzek ez du lagunik, baina alai eta atsegin bizi den komunitate batera leku aldatu da. Eta ez du ulertzen zergatik ezagutu behar dituen auzokideak eta haien lagun bihurtu. Desberdin izateari eta onarpenari buruzko istorioa, Nagore Zubilagak itzulia. Durangoko azokako antolatzaileok gonbidatzen zaituztegu abenduaren 5-tik 8-ra Durangoko azokara etorri zaitezten. Etorri zaitezten gainera patxadaz, bakarrik, kuadrillan, familian nahi duzuen moduan, eta gozatu dezazuen antolatu dugun egitarau zabala, burua zabalik ekarri, deskubritzeko, arakatzeko, bilatzeko gogoz etorri, eta hartu dezazue kulturzaleok dagokizuen tokia Durangoko azokan.